Azkide egiteko eta emango dizkizuet hainbat arrazoi. Gogoratzen nahi, zuen dela 25 urte, Sagardo egun batian, herritar batzuk arrimatu zitzaizkigun, esanez, kultur elkarte berri bat martxan jarri behar zutela, aldizkari bat sortu behar zutela eta Bazkide egiteko. Orduan, emaztea eta bilok segituen apuntatu binean, eta ikusita benetan zenbat lan egin dezuen, eskerrak besterik ez dauzkagu eta eman behar dizkizuegu, benetan oso pozik gaudelako Bazkide izatearekin. Eta zergatik egin noagoako Bazkide? Herritikan sortutako proiektu bat delako, herritaren artean ikonen okaren eta aurrera eraman, oso lanean egindako proiektua delako babestu behar dugu. Komunikazioaren munduan erdal uniberso batean bizigea, mobiletik, telebistatik, prensa idatzian eta dena beste hizkuntzetan jasotzen dugu, eta uniberso horretan edukitzea aldizkari bat euskeraz landua eta elkarte bat euskal kultura bultzatzen duena oso importantea. Erreferente bat bihurtu da, denontzako, ez bakarrikan Bazkideontzako, baizik eta herritar guztiok osatzen dugun komunitatearentzako, eta horregatik ere zaindu beharrekoa iruditzen zait. Etxe guztiotara iristen den aldizkaria da, nik neria sentitzen dut, nik uste gurea sentitzen dugula denok, oso etxekoa eta hori oso importantea da. Oso irikia dan elkarte bat da, jende askori laguntzen diguna, batzuk badakizue, Jesus Hartze kultur elkarteko arduradunetako bat nahizela, eta kultur elkartetik ere esan nahi dugu, asko laguntzen digula bizkariak, gure ekintzak eta gure ekintzei buruzko informazioa zabaltzen duela, eta beti asko lagundu digula. Orduan, Jesus Hartze kultur elkartearen izenean ere eskerrak eman edizkigu noamari. Zen arrazoi gehiago, zer esan dendak eta komertzioak dauzkaten guztientzako eskaparate honena dela eta oso ondo etortzen zaiela horrelako aldizkari bat. Ze ondo etortzen zaigun, herrian antolatzen diren ekintza guztien agenda hori, hain errez begiratzea, ze gauz dauden, aste bukaeran o astean zehar, hori oso importantea da. Herriko oso guztietan antolatzen diren jaietaz eta ekintzetaz informazio landua ematen digute, eta hori eskertzekoa da. Udaletxeko jarduna jarraitzeko aukera handia ematen dugu, jarraipen oso importantea egiten dute. Aukera handia ematen du lana eskaini nahi denean, eskatu nahi denean, salerosketak egin nahi denean, eta plataforma oso ona da, herritar guztien gana iristeko. Banako guztiok daukagu aukera iritziak eta hausnarketak bertan argitaratzeko, kejan bat jarri nahi bali badugu, informazio bat atera nahi bali badugu, idatzi bat bidaltzi dugu, eta badakigu etxe guztietara iritsiko dela, eta horrek urria banio. Orduan, gehiz naiz gehiago luzatuko. Herriak sortutako proiektu badalako, herritarrok zaindu eta babestu behar degulako. Gora noa!